Egunon, lankideok, egunon guztio ikusentzuleo, oraintxe gaude udazkenaren erdi-erdian, eta oraindik ere hego-haizea ez zaigu aspertu, gaur oso boladak zakarrak izan ditu, eta izango ditu iluntzean fronte hotza sartu arte. Ego-ekialdeko haizea izango da, mendigunetan, haize begietan, 100 kilometro haixa gaindituko ditu, beraz kontuz, eta esaten ari gara egun hauetan, ez da oso lehordua udazkena, eta beraz sute arrisku handia dagoela, mesedez ez ezagun zutik piztu, bestela askotan ihes egiten badaki. Eta orain dugun hodeiza ez da oso trinkoa, leku batzuetan bai, mendebaldean bai, gainerakoan erdi goi mailakoa, goiza gorria izan da, eta horrek adierazten du ez da arratsalderako zer datorren, arratsaldean frontea sartzen duenean goiz gorri arrats euri bihurtiko da, bitartean termometroek gora egingo dute, eta berriro ere 20 gradutik gora, baina erraz ipar isurialdean, baina arratsaldean hodeiak trinkotu, eta Araba Bizkaialdetik hasita, horria iluntzerako euria sartuko du, azkar batean joango da, gauerdirako ia, Siberu aldean, Nafarroa ekialdean euri botatzea espero dugu, gainera ekaitz eta guzti izan liteke, aire masa beroa egongo da, fronte hotza sartu eta ekaitz eta guzti botako du, hori bai, gaur gauetik bihar goizaldera frontea pasako du eta biharria berriro ere argitu egingo du egunez, naiz eta arratsaldean berriro mendebaldeko haizea etorri. Hego haizearekin beste egun batez, eta ia azaroak bost ditu, 23, 24 maksimoak espero ditugu ipar isurian, barnealdean atzo baino gradutxoa gutxiago, baina hala ere 18-19koak nagusi, Nafarroa eta Araba erdi eta hegoan. Bihar bertan temperatura askoz freskoago izango da, esan bezala, egunez ostarteak izango dira, baina berriro ere gau partean zaparradak, gero ostiralean ere eguraldi aldakorra, antzeko temperatura, eta asteburuan larun batean euritsu eta hotz, eta iganderako atertu eta pitin bat gora egingo dute termometroek.